hasiera baten, mundu mailan dagoen mugimendu bat da, ez da ez organizazio bat ez ezer, eta Donostian baita egitea edo bultzatzea erabaki genuen. Bizikletan inguruko festa bezala hartzen dugu, eta hilabetean behin elkartzen gara. Donostian, hilabeteko azken ostegunean. Aldarrikatzen duena da, bizikletaren erabilpena hiriaren barnean. Aitorrek esan duen bezala, aldarrikapen hori ikusterazteko asmoz, da bizikletaren festa eta ospatzen da hilabetean behin. Hasieran elkartu ginen lagun batzuk, laburok esatearren, eta aspaldian garen esaten ez, horako zezoi behar genuela, kanpoan ikusi zaitugu lako ekintzak eta hola. Eta presentatu lehenengo azaroan. Azaroan, esan, saiatzenak erori ditun bastante, eta nahiko horrek esatzen. Sí, no es bueno, casi da ikusta. Donostian orain batez ere udan, bizikleta asko erabiltzen dela, neguan baita baina gutxiago, eta geroa edo nolago, beti egoten dira liskarrak edo, gatez ere azken aldean, normatiba berri honekin, gaiztoagoa gerala, baina espero luzera hobetzen jutea asuntoa, eta normatibaren asuntarekin, oso bidezkoa, azkenean bizikletak darama zati txar guzti. Individuo bezala, pertsonalki, bakoitza parte hartzen du, bere inkitudek edola aldarrikatzeko, batzuk igual ekologiaren inguruan, beste batzuk ez daudelako ados adibidez arauekin, beste batzuk karrikan igual buelta bat emateko eta jendea zautzeko. Eta pixa bat, pertsona bakoitza bere aldarrikapenak ezagutarazteko eta burua da pertsona kopuru bat bizikletan ibiltzea eta aldarrikatzea bizikleta hiriaren barnean bezala. Bakoitzan definitzen da jendean arabera. Batzuk nekomentatu bezala bilutzik atera izan direla, beste batzuk mozarrotuta, beste hiri batzutan atera izaten dira afaltzeko preparauta eta gero bukatzen dinean ikote bukatzea eta lagun artean hitz egiteko. Gugea horitik generatzen hasi da eta formartzea arte ari gara. Apurka.